Zumaiako Baleike herri aldizkariko kazetari Gorka Zabaleta Lopetegiren angulari erradiografia lanak irabazi du saria. Zabaletak 3. urtez segidan jasoko du sari hau, aurtengo ere ondo merezita, bai horixe, berian meritua. Epaimahaiaren esanetan, erreportaje bikaina da, eta gaur egungo kazetaritzaren eredu. Primeran erabili baititu baliabide guztiak, testua, argazkiak, bideoa, papera eta internet. Hizkuntza eta egitura egokiak ditu eta azalpen interesgarriak. Gorka Zabaletak kafen euskara arduradun Jose Begiristainen eskutik jasoko du saria. 2.000 euro eta Imanol Andonegiren eskultura. Besterik gabe, etorri zaitezte Gorka eta Jose saria jasotzera. Arratsaldeon, eskerrik asko. Urtero izaten da hor Gabonen bueltan eta San Sebastianetan, albiste, ezta? Angularen prezioa. 600 euro kiloa, 1000 euro kiloa. Baina normalian hortxe gelditzen da. Angulari buruz ez dakigu asko, ez dakigu gehiegi. Lehen urtean, urtarrilean bueltan edo, Aztiko zientzialariak etorri ziren Zumaiara, Urola ibaian, angula ingiraken, nolabait berreskurapena bultzatzeko plan batekin. Eta egin zuten esan zen, Zumaian bertako angulazaleekin 2 kilo angula arrantzatu, Azkoititik gora eraman eta han Urola ibaian askatu, ezta? Han ere kazetari pilo bat indizian kamarakin eta bat, baina guk aukera ikusi gendun, beste bolta bat emateko baiari, ez? Eta animalian zentratzeko, animalian pixka gehiago ezagutzeko aukera ikusi gendun. Begirada gerturatu, lupa batekin bezala, eta radiografia, moko bat egitea. Eta radiografia esaten detenean, literalki, ari. Zuek sekula ez dezu ikusi horrela angula bat. Hau angula bat. Ez da normalian ikusten dugu kolorei gabeko xixare, xistrin hori ez da. Honi nortasuna ikuste zaio. Oira zaio iparra daukan. Aztiko bi zientzialari, Aizkorri Aramburu eta Estidia dira angularen inguruan ikartzen ari dianak, eta hiei esker, gauza asko ikasteko bera izan dut, eta izan dute, pentsatzen dut, erreportaje erakurri dutenak, ez? Ze angulak historia kontatzeko historia politia dauka. Hauek jaiotzen dira gure kostaldetik 5.000 kilometroa, Kariben, Sargazoetako itxasoan, itxaso ondoan, sakonera hundian, eta hasieran dira zentimetro bateko larruak, eta jotzen dira urrazalera, eta oraindik ez daukaten ez igeri egiteko gaitasunik, erabiltzen dute edo baliatzen dute, hain zuzen ere Karibetik, Ipar Atlantikora datorren korronte handi hori nabigatzen. Eta egiten dituzte 2 urte eta erdi itxasoan. Eta bide horretan, aldatzen doaz, eta gure kostaldera iristerako, guk ezagutzen ditugun, 4 zentimetroko angula horiek. Eta behin kostaldera iristen dianean, beraien helburu izaten da, itxasadarretara sartu, bizitzeko leku bila. Sartzen dira itxasadarretara, eta batzutan gertatzen da lekurik ez dutela. Angula gehiegi, agian lehen izan zen, angula gehiegi daudelako. Eta orduan, joera dute errekan gora egiteko. Baina gaur egun badute arazo bat, eta oztopo pilo bat aurkitzen dituztela gure erreketan. Hauek badute doai berezi bat, demagun iristen diala urtegi batera, horma ez baldin oso hartua, hauek gai dira, zubiak bezala, lehorretik, zigizaga, paretan gora iotzeko, azala likatxua daukate eta pegatu egiten da. Eta gainera azaletik arnaz hartzeko gaitasuna ere badute. Orduan, iristen dianean beraien aurkitzen dutenean bizitzeko leku erosua, eman ditzakete 10, 15 edo 20 urte, aingira erabat heldu bihurtu arte. Eta hor, nolabait jubilatzeko garaia edo somatuta, erabakitzen dute berriro Karibera, botatu dutela. Eta zer egiten dute azken bidai horretan? Behin gorputza nolabait bunkerizatu egiten dute. Dauztaten xuruak eta itxi, jateko gaitasuna galtzen dute, begiak ere atrofiatu egiten zaizkie, zer beraiek azken finean itxasondotik
egin dute bidaia. Ez dute besterik behar. Beren helburua da, Karibera iritsi, eta han, ziklo berri bati hasiera eman. Nolabait izokinek egiten dutena, baina banderantziz ez. Gauza asko esan daitezke angulari buruz, hau dena kontatzen nahi naiz esateko zientzia gaiak gure inguruan daudela. Ez dira da bilatu behar zentro teknologikotan edo eta gino. Eguneroko bizitzan daude zientzia gaiak eta kazetariei pixka zuzenduta, kultura, politika, kirola jorratzen dugun bezala nik uste zientzia gaiak ere jorra ditzakegula. Askotan nahiko izaten da ohiko begira aldatu, historio polit bat lortzeko. Besteria mila esker eta balikeko kidei zorionak, ospatuko deu larun batian, angula ikasteu jango, baina ondo pasako dut.